Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri. Gaur betiko edukiez gain mindfulness ariketa bat ere izango dugu. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu orain. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Titularra, gobernu eta alderdiek adin txikiko zentro bati egindako erasoa Voxen diskurtsoaren errua izan dela diotela da. Argazkian, bestalde, demokraziaren 40 urteak goraipatzen dira, eta hori dela eta egindako omenaldia ageri da. Horretaz gain, Nafarren heren batek bolondrez bezala parte hartzen duela ere dio Notiziasek. Beste gai batzuk ere azaleratzen ditu komunikabide honek. Hala nola, 8 nigeriar kondenatu dituztela Iruñean 2 emakume prostituitzea egotzita, edota botere judizialeko kontzejuak Justizia Partidu Popularrari afinak diren pertsonez bete duela, funtzioetan egon arren. Gainera, Sánchezek ERC sumintzen duela ere jasotzen du azalak, hitzarmena ziurtzat hartzeagatik. Horretaz gain, 1000 euroraino iristen diren isunak jartzen dituztela jakinarazi du, patinetean joan bitartean mugikorra erabiltzeagatik edo alkoholean positibo emateagatik. Kirolarloan, Tudelanok gaur Murtzian Federazio Koparen finala jokatzen duela dio, eta bukatzeko, kulturan, Durangoko azokaren 54. edizioan, 2000 aktibitate baina gehiago eta 405 nobedade aurki daitezkela azpimarratzen du. Diario de Navarrako azalarekin jarraituko dugu orain. Titularrak indarkeria erabiliz pertsonei egindako lapurreta kopurua aurten 252koa izan dela dio, iaz baina 116 gehiago. Argazki nagusian bestalde, hauteskunde foral eta lokalek 40 urte egin dituztela jasotzen du egunkari honek. Horretaz gain, trafikok patinete elektrikoak errepidetik joatera behartzen dituela. Belatz batek Iruñako katedraletik usoak behatzen dituela, eta Nafarroako Unibertsitate Klinikak 215,5 milioi eurorekin fakturazio errekorra lortu duela ere irakur daitezke azal honetan. Bukatzeko, Star Warsen unibertsoa Iruñara heldu dela esaten du egunkari honek. Gara egunkariarekin goaz. Titularrean, Elkarrekin Podemosek aurreakordioa hasieran eskatzen zituen 350 milioietatik urrundu eta 49,43 milioitan ezarri duela esaten du. Argazkian, pertsona migranteen eskubideen defentsan egindako mobilizazioak ageri dira. Horretaz gain, Urrutiaren hitzak ere azaleratzen ditu Garak, eskubideak betearazteko baliabiderik ez daudela esanez. Gainera, UNICEFek krisiak gero eta gogorragoak direla argudiatuz, fondo gehiago eskatu dituela ere jasotzen du azalak. Baita Euskal Erkidego Autonomoan eskoletako segregazio sozioekonomikoa areagotu dela ere. Bukatzeko, 54. Durangoko azokak 405 nobedade dakartzala ateak irekiko dituela azpimarratzen du. Berriako azalarekin jarraituko dugu. Lerroburuak dioenez, Euskaltelek ez du zuntza salduko oraingoz, eta ez du egoitza aldatuko. Argazkian, bestalde, migratzaileen eskubideen defentsan egindako mobilizazioa ageri da. Horretaz gain, Dabi Kopenagua, Yanomami indigena eta aurten Nobel alternatiboetako bat jaso duen ekintzailearen hitzak ere azalean dakartza berriak. Bolsonarorekin Yanomamien egoerak okerrera egin duela esanez. Horretaz gain, Durangoko azoka ere ageri da portadan. Baita Jaurlaritzak eta Elkarrekin Podemosek 200 milioi euroren eragina duten neurriak adostu dituztela orain arte. Bestalde, PSCek kontsentsua hautsi duela irakur daiteke. Negurako ere bizikletak badirela eta Macronen pentsio erreformari aurre egiteko grebak sindikatuak kalean elkartuko dituela. Bukatzeko, Daniel Elezkano pilotariaren hitz batzuk ere ageri dira azalean, dagoen tokira lan eginez heldu dela esanez. Euskal Herria Irratiko webgunearekin bukatuko dugu. Albiste nagusia gaur zabaldu den Pirinioetako autobidearen tarte berriaz aritzen da. Jakako Puente la Reina eta Santa Zilia herrien arteko 6 kilometroak zabaldu baitituzte. Horretaz gain, Euskal Herria Irratiak Arrotxapeako eremu urdinan aparkatzeko egoiliar txartela eskatzeko epea zabalik dela jakinarazten du. Eta bukatzeko, dagoeneko Nafarroako Foru Ogasunaren PFEZ zergaren aitorpenaren simulagailua eskuragarri dagoela dio orrialde nagusian. Horretaz gain, asteartean Nafarroaren eguna ospatu zenez,
Nafarroako urrezko domina eskaini zioten Adazen elkarteari. Nafarroako urrezko domina garuneko kaltea dutenekin haren konpromiso eskerga aitortzeko eman diote. Lehendakariak, Maria Txibitek, 25 urteko ibilbidean Nafarroako garuneko lesioaren elkarteak kaltetutakoekin eta haien senideekin eta ingurukoekin izandako konpromiso eskerga aitortu zuen asteartean. Lehendakariak azaldu duenez, hasieran lan horren helburu nagusia beharrizan soziosanitarioei arreta ematea zen, eta ausarki evoluzionatu du. Ezinbestekotzat dugun eremu horretarantz, berrikuntza, garapenaren eragile gisa, ez ekonomikoa soilik, baita soziala eta osasun arlokoa ere. Hala adierazi du Txibite presidenteak Adazenin Nafarroako urrezko domina ematean. Elkarteko presidenteak Jose Luis Herrerak eta bi erabiltzailek David Sanzek eta Ester Azketak hartu dute saria. Hori baino lehen, Marisol Gómez Fernandezek Nafarroako Unibertsitate Publikoko irakasle titular eta Adazenen Living Labeko ikertzaile laguntzaileak saria merezi izateko Adazenen merituak aipatu ditu. Orain, gaurko, biharko eta etziko eguraldi iragarpenarekin jarraituko dugu. Gaur, abenduaren 5 eta osteguna, arratsaldean ostarteak gailenduko dira. Goizean, giro ilun samarra izango dugu, zerua lainotuta egongo da, eta goizean goiz tantaren bat edo beste bota dezake, bereziki Kantauri isurialdearen mendebaldean, hau da, Bizkaian, Gipuzkoa mendebaldean eta Araba ipar partean. Apurka-apurka argitzera egingo du, eta arratsaldean guztiz oskarbituko ez duen arren, urdingune ederrak zabalduko dira eta giroa argi samarra izango da. Egunsenti epelagoa izan dugu, baina eguneko temperaturan ez dugu aldaketa handirik espero. Bihar, abenduaren 6 eta ostirala, giro argiarekin dator, bereziki goizean. Egunaren lehen partean zeruak garbi samar egongo denez, egunsenti fresko samarra izango dugu, eta barnealdeko zenbait tokitan izotz txikia egin dezake. Barnealdean ere behe-lainoa sor daiteke. Arratsaldean erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak sartuko dira, eta zerua lausotuko dute, baina ateri eutsiko dio. Haizeak hego ukitua hartuko du, eta eguneko tenperaturak apur bat egingo du gora. Larunbatean, giro motelagoa izango dugu. Tarteka hodeiak sartuko dira, bereziki eguerditik aurrera eta ipar partean. Bertan, zerua lainotuta geratuko da eta arratsaldean baliteke han-hemenka zirimiri apur bat egitea. Hala ere, leku gehienetan ateri eutsiko dio. Hegoaldean berriz giro eguzkitxoari eutsiko dio. Gaueko temperaturak gora egingo du eta egunekoan ez dugu aldaketa handirik espero. Hasieran hegoaldeko haizea ibiliko da, baina arratsaldean mendebaldera egingo du eta kostaldean harrotu egingo da. Goazen orain gaurko efemerideak ikustera. 1791ko abenduaren 5ean Wolfgang Amadeus Mozart musika klasikoko konpositore austriarra hil zen. Egun berean, 1905 urtean, Walt Disney zinema zuzendaria eta ekoizle estatubatuarra jaio zen. Bukatzeko, gaurko egunez 2013 urtean, Nelson Mandela Hegoafrikako apartheidaren aurkako ekintzaile eta politikaria hil zen. Kaixo arrastion, mindfulness, hementxe gaude noiz behinka bezala, autokonpasioarekin ari ginen. Ez dakit gogoratzen duzuen, konpasioa sufrimendua ikustea da eta arintze nahia. Eta autokonpasioa gauza bera gurekiko. Autokonpasioa gurekiko, gure sufrimendua arintze nahia. Eta era ezberdinetara edo leku ezberdinetan egin daiteke. Lehengon fisikoki esan genuen dato batzuk, orain mentalki esango nituzke. Mentalki, askotan burua ulertu behar dugu, gauza bat, buruak pentsamenduak produzitzen ditu, pentsamenduak sortu egiten ditu.
Asuntoa da guk sinistea pentsamendu horiek, edo sinistea nahi dugunean, behar direnean, baina ez kasu hondirik egitea, buruaren zeregina hori da, eta gertatzen zaiguna da, pentsamenduak etortzen zaizkigunean, batez ere sufrimendua gertu dagoenean, eta pentsamenduak etortzen zaizkigunean, guk haiekin jotak ibiltzen geha, jotak eta sinistu egiten ditugu, fosilizatu, petrifikatu bezala egiten ditugu. Orduan gure lana hor, onartzea pentsamenduak. Hemen dago pentsamendu hau. Gure autokonpasioa pentsamenduekin zer da? Onartu, buruak momentu honetan, pedrada hauek ari da botatzen ez, baina nik kaso gutxingo diet. Utziko dut buruak ere behar du, sortu horrelako pentsamenduak. Eta utziko dut buruari sortzen, baina kaso handirik egin gabe. Eta hori da autokonpasio pixka bat nerekin egitea. Sinistu ordez buruak sortzen ari den pentsamendu horiek, ustea berari lasai, sartu tatera pentsamendu horiek. Kasu handirik egin gabe. Orain bukatzeko, asteburu hontako agenda errepasatuko dugu. Gaur, abenduak 5, Euskadiko Orkestra Sinfonikoaren kontzertua egongo da Baluarten arratsaldeko 8etan. Sarrerek 10 eta 35 euro artean balio dute. Gaur ere, Ibili Fest ospatzen da. Lortutako dirua, ibili desgaitasun fisikoa edo mugikortasun urria duten pertsonen elkartearentzat izango da. Sarrerek 10 euro balio dute aurretik eta 12 lehiatilan, eta zentral aretoan izango da arratsaldeko 7:30. Larunbatean, Woody Alleni eskainitako zinema zikloaren barne, Celebrity filma egonen da ikusgai Kondestableko Zibiboxean arratsaldeko 7:30 sarrera librearekin. Horretaz gain, Tubala Brastwick Festivala ospatzen ari da igandera arte Tafallako kulturetxean. Kontzertuak beti 8etan dira, eta kontzertuaren arabera sarrerek prezio desberdina izan dezakete 3 eta 15 euro artean. Bestalde, urtarrilaren 5 arte Nada debería fallar erakusketa dago Ziudadelan, egunero arratsaldeko 6etatik 8:30, eta sarrera librea da. Orain, eta saioarekin bukatzeko, Belatz taldeak bigarren diskoa aurkeztuko duenez Durangoko azokan, haien bideoklip batekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egoteagatik eta asteburu ona pasa. Beti begiretan txegisilik, zertan gabizen ulertu ezinik, euren taldien ondo sarturik, zurikatoak bakarrik.